Nik min emozionalari ere bildurra handia diot, baina eske fisikoa ere, ojo, imaginatu. Noiz hartu zu min gehien? Noiz hartu dezu min gehien? Ba... Gorputzean zen edo. Gorputzean? Nik jolasten nuen eskubaloian, hor, hostias egoten ziren. Eta gero gogoratzen dut, igual, min fisikoa sentitu nuen lehenengo aldia, hori ez dut gogoratzen, segurazki izango zen jaio nintzen momentuan, hori izan zen fisikoa eta emozionala, Ematen mina. da ipurdiko bat, unei jaio horreixai. Bai, baina esotik eser, horregatik ez dugu gogoratzen, nire Beti ustez. imaginatzea dala, como, juerga baten ostian altxatzea, en plan, Hombre, resakoi bat, hori da, baina en plan berriro, Non nago? konsientzia hartzeizu existitzen zalea, duzu, no me renta. no me renta, osea, zer da hau? Nola daukazu hain gaizki antolatuta txiringatu? Baina, eske gero, baina esaten dute adinarekin, gero taukerro dala arrosaka, nik ez de jakin nahi, Hombre, jaiotza